bira, plaza hasiera batean, lehenoko portxe zar horiek zianak, berritu gendunia esan gendu, honek izan behar du, leku bat danok elkartuko geana eta danok zerbait sentituko duen hortarakota. Musika plaza zautzan, danok badakigu zer dan, eta esan du, izen politia esango izateke plaza. Ikastola berez kooperatiba bada eta gurasoena da. Eta baita ere esan behar da batzorde hortan eta alde ona daukana ere gure batzordean gaudela bai langileok eta gurasoa parekidetasunean. Formatzen ari gera etengabe zientziak zer esaten duen, zer lan egiteko moduak dauden, aurraren garapenaren ezagutza sakon bat eduki behar da, ze gari momenturo jakin behar dugu ze eskatu diezaiok egun. Aurre hezkuntzatik hasi dira hainbat formakuntza, baina ezin dugu ahaztu lehen hezkuntzan ere, etengabeko formakuntzan ari garela, proiektuan bai DBH-en eta DBH-etik 4., 5. eta 6. mailetara ere zabalduta dago eta etengabeko formakuntzan gabiltza. Naiz eta arlo akademikoa hor egon eta horiek kontutan eduki berria, garrantzizkoena ikaslea jartzen dugula pertsona bezala osotasunean. Ez da inbeste talde baldotzen irakasle batekin, baizik eta daude 3 talde, 3 tutore eta 2 ingeleseko irakasle, elkartzen gehala 5 ikasle bakoitzan jarraipena egiten. Koordinazio hori azkenean ez da bakarrik tutore ikasle ikuspegia, baizik eta daude 6 profesional, ume bakoitza egiten hori jarraituaz. Erakutsi behar digu pertsona onak, zoriontsuak eta balioa positiboak dituzten pertsonak. Eta hortan saiatzea etengabe egunero kotasunean. Zarauzko ikastola, herriarena.